Mundu jasangarriago bat lortzeko xedearekin, 2013an Bizkaiko enpresa txiki eta ertain batzuek BAS enpresa sortu zuten. Pixkanaka hazten joan zen eta gaitasun tekniko eta ekonomiko handiagoa zuten kide berriak barne hartu zituen, proiektu eta inbertsio handiei aurre egiteko gai izateko helburuarekin. BASek azpiegituren eta energien proiektuak garatzeko eta sustatzeko lan egiten du, batez ere berriztagarrien esparruan, instalazio fotovoltaikoak, eolikoak, hidroelektrikoak eta biomasa. BASek legeak baliabide berriztagarriak modu egoki eta errentagarrian ustiatzea babesten duten herrialdeetan lan egiten du. Egin zuten lehen lana Ekuadorren izan zen 2014an, eta gaur egun guztira 16 herrialdetan daude, besteak beste, Mexiko, Argentina, Dominikar Errepublika, Nigeria eta Espainian. Hainbat garapen mailatan dauden proiektuak topatzen dituzte eta amaitu egiten dituzte, batetik, kide dituzten entitate batzuen beharrezko inbertsio eta finantziazioarekin, eta bestetik horietako beste batzuen giltza eskura erako eraikuntzarekin. Epe luzeko proiektuak dira, epe ertainean kapital gehiena berreskuratzea ahalbidetzen dietenak, inbertitzen eta hazten jarraitzeko. Eta gainera, instalazioen funtzionamendu eta mantentziaz ere arduratzen dira epe luzera. Honela, inbertsio eta finantziazio ahalmen handiagoko nazioarteko enpresekin lehiatzeaz gain, utilities energetiko handiekin esaterako, baldintza berdinetan parte hartzea zailtzen dieten inbertsio funtsekin ere lehiatzen dira. Lehiakide handiak dira Txinako enpresa teknologikoak ere, proiektuen baliokatean sartzeko eta energia enkanteetan lehiatzeko gai direnak. Zailtasun horiek, geldiarazi beharrean, bultzatu egiten dituzte merkatuko aukera berriak bilatzera eta abantaila lehiakorrak aurkitzeko adi egotera. 18 pertsonako lantalde batekin, BASen babesa bere kide eta kolaboratzaile diren entitateetako talde handiak dira, esaterako, Dominion eta Boslan Ingenieria. Eta horrela, denok elkarrekin lan eginda, etorkizunak oso oparoa dirudi. Proiektu honek ez dio soilik aberastasun ekonomikoa ekartzen Euskadiri, baizik eta mundu ekologiko eta jasangarriago baten alde ere lan egiten du. BAS Projects Corporation, On Bizkaia 2019 spin-off baten ibilbideari saria.